Sartu gure web orrian, kristaueskola.eus. Gero, plataforman, goian eskubian. Sartu zure erabiltzailea eta pasahitza plataforman sartzeko. Eta klik egin prestakuntzaren kudeaketan. Klik egiterakoan, aktiboan dauden plangintza guztiak agertuko zaizkizu. Interesatzen zaizun plan hautatu, adibidez aniztu, eta sartu izen ematean. Kurtso guztiak azalduko zaizkizu. Lupan klik egiten baduzu, kurtsoari buruzko informazio guztia ikusi ahal izango duzu. Dokumentazioa, egutegia. Matrikula egiteko, sakatu kurtsoaren ondoko ikonoari eta izen eman botoiari sakatu. Pantailan, kurtsoa baimenaren zai dagoela agertuko zaizu, kolore laranjan. Ikastetxeko zuzendariak kurtsoa baimentzen badu, hau berdez jarriko da, eta korreo bat bidaliko zaizu informazio guztiarekin. Bestela, zuzendariak ez badu kurtsoa baimentzen, gorriz jarriko da.